desilusionatuta daude, triste daude, kolpe gorra da, ez bakarri ba, bueno. Ez nola galtzen dezun ez, hasieratik hasi gabe egola sartzen, hasieratik izan dira jaunda jabe, eta bueno, ba, horrek maldan gora jarri digu dena, eta zaila zegoen ja. Etxeko taldea da, familia ma dauzkat galtzaleak, lagunak ebai banituen aurrean, gogorra da horrelako emaitza bat jasotzen duzunean, baina bueno, horrela da gure lan hain dugu eta horregatik ba, pozik gaude. Eta pena bada azkenen moitu dien guztintzako ba, emaitza hau ematea, baina bueno, aurrea jarraitu beharko dugu eta azkeneko parte hau begira. Baina pena batei taldeak ez duelako erakutsi honeaino iristeko egin duen, egin dituen partido horietan egin duena. Argi dago bidatu behar dela, ez? Zein dugun gaizki zortzi utxeko baterako, ba, bueno, ze gauzako betu behar ditugun. Baina esaten duzun bezala, ba, nik uste bidean sinistu behar degula, prozesuan. Begira, ba, distantzia dago. Eta hori laburtu nahi baldin badugu, gerturatu nahi baldin badugu, ba gauza hobetu egin behar ditugu. No, talde asko nahiko zutela gaurko egun honetan egon, eta reala da hemen egon den taldetako bat, ez da? Azkeneko bost urteetan lau final jokatu ditugu, eta hazkuntza horretan jarraitu behar dugula, ez da? Espero dugu reala final gehiagotan egotea, eta gaur baino hobeto kompetitzea. Errekor bat egin da, eta bertan reala dago. Osa, ez? Zaletuen 25.000 hori, ez da, inoiz bete kopa batean. Inoiz ez, ordu, bueno, abertan gaude eta hori ere kontatzeko da. Eskertzekoa da, benetan, osa, nahi bintzet asko emozionatu diate, nola animatu duten, eta bueno, azkenen emaitza ikusita ere, ba, ze zoriontasuna erakutsi duten, eta ze eskertu garen gurekin, ba, benetan gu garela eskertu eta behaiekin azkenen animatu duten bezala, eta nola sentitu arazi guten. Eskerrik asko erraldoi bat, zalei, familiei, bueno, honea mugitu den jende guztiari eta baita Donostin eta Gipuzkoa osoan ba, animatu gaituzten zalei eta benetan ba, sentitu degula gaur behaien babesa. Guk afizio berezia dakagula, momentu honetan eta txarretan beti egoten direla eta honek ilusia ekartzen du.